Euskaltzaindiaren xede eta helburuei eta euskaltzain izateari dagozkien eginkizunak zintzo eta leialki beteko ditudala neure hitza ematen dut. Hemen duzu zure agiria aitortzen zaituena euskaltzain oso moduan eta eskatzen dizuna geroko lanetan ere euskaltzaindia ez ahaztea. Horrekin batera, baita ere, domina, etxean gordeko duzuna, testigantza osoa emango dizuna, eta nola ez hemen duzu bestelako testigantza, guztiok erabiltzen duguna euskaltzain osoek, honelako ekitaldietan.